Yoga nella saita, yoga pare tu, orinai coluke edo, baina txineratzen naiz mordatzen, badaukat hasi enredo, Bilbora joan da bukatu behar, dugu klasa ez bero, gaua parrandan bukatuko da Bilbora joan ez gero. Eta parranda gustatzen zaizu, zu parranderoa zara. Eta hori da planik onena, zergatik ez behar bada. Aitor bizia, tope bizita, aprobetxatzeko bada, baina zuk